Juvenilien kategorian 2000 metro izaten dira, beraz, lau luze. Hemendik hasi dira, momentu honetan, Kaikuk, tripulazioa drama, Lutzanak baita, bigarren kaletik, eta gero, gizonezkoena daukate, bai Portugalen ebe, eta bai Arkotik. Zatuko gauen, lau luze bostu metrotakoak, arratera 2000 metroko ebilbidea egin behar dabe juvenilietako kategoria ari dire batera. Juvenil kategoria honetan, hiru txanda izango ditugu, leheniko txanda atera berri dugu, ziago garretzen, eta gero beste txanda amaitzuko dugu. Leheniko txanda honetan, eskan tripulazioa drama, Lutzana Ferrain, bigarren kaletik, eta Portugalen ebe eta Arkotetek mutilen tripulazioa. Beraz, lehian, pare-parera, bai neskak eta bai mutilek. Eta hemen dugu denborak, kanpoko ziagogakoak, denborarik onena Arkotentzat izan da, 2:23, gero Portugalentzat 2:7, hirugarren Kaikurentzat 2:10, eta laugarrena Lutzanarentzat 2:17. Beraz, leheneko ziagogan, Arkote doa leheneko, Portugalente bigarren, hirugarren Kaiku eta laugarren Lutzana. Eta honaz datoz bigarren luzea arizea egiten dut. Eta aritzen dira lau bakenak, hemen duguz bigarren luzea amaitzeko prest. Dan motor aurreratuta, Arkote, laugarren kaletik, hemen parera Portugalete eta Kaiku kanpurbet atzerago Lutzana. Lutzana! Sartu da ziago gara. ¡Venga, Luchana! ¡Venga, Luchana! Kaiku. ¡Apa, Luchana! Eta Lutzana. Zabalak dira Lutzanak. ¡Venga, Luchana! Hirugarren luzeratz.
bigarren ziamogoko denborari onena Portugalte arkoten izan da, 4:55 arkote zeniko bigarren ziamogan, bigarren Portugalete be, 5 minutu 5 segundu, hirugarren Kaiku 5 minutu 9 segundu, eta laugarren Luzana 5 minutu 20 segundu. Honek izan dira, bigarren ziamogako denborak, kategoria badakizue juvenil kategorian gode, bateo bitan imezkak aritzen dira tribulazio gisa eta beste bitan botika. Izuzen behar Portugalete eta arkoten. Eta azken ziamu gara. Ertiolik bazuen txasbazterian, etxetik pino bat lurrera dabian. Aita mazarren zagoten utzian, azezan nolazpen ere familian. Ertiolik gaixoa ez daitzen ezkondu, bere etxea du arrotz bat itxaldu. Ta orai bizida aselen batian, ez baitu begirik usten gauduzira. Arrotza beratxak etxe zaharretik, ostatu eder bat egin du lehenik. Bainan arrotzorek bazuen besterik, asko gibelean oartua baitzen eskualerriko eskatxak zirela Kaiku, hirugarren zerketan. Venga Luzana!
¡Vamos, Luchana! Venga, chica. Neskan kategorizen, Kaiku, Balelaukue eta Lutzana sartzien. Epaimaikideak erabakitzen ari dira eta zerbait daleko. 17. txandako tripulazioak, juvenil mutilak, Bermeo Alekanetik, Bermeo B bigarrenetik, Kaiku hirugarrenetik eta Portugalete A laugarrenetik mesedez heldu estatxak. Tripulaciones de calle número 17, categoría juvenil masculino, Bermeo A, calle 1, Bermeo B, calle 2, Kaiku, calle 3. Stop, tripulaciones. Abalekoa izan da irtera, lau baten, Bermeoa eta Bermeo B, leheniko eta bigarren kaletik ez zuzen B, hirugarrenetik Kaiku eta laugarrenetik Portugalete. Horretik beste txanda bat izan dugu, Kaiku, Lutzana, Portugalete eta Arkotek egindakoa, denborarik onena Arkoten izan da lau txandan, eta bigarrenak hasiera izan du, Bermeo A, Bermeo B, Kaiku eta Portugaleterekin. Lau luze, 500 metrotakoak, 2000 metrotako ibilbidea kategoria juvenilian aritzen gara da. Azeri abilak ostatu berrian, gauoan zeino bat egin du guztian. Kanpoan ezarriz argi ilunena, tabarnean aldiz emazte ari da. Eren nausiari nahi zorberi, Torrentzea dira altzen ziago betala, euren leheneko ziago gara, leheneko konstituzia egintak edo, eta momentu bat eriztera emango ditugu denborak leheneko isekoak, leheneko ziagoakoak. Zaiote aski arrotz horieri, unate tortzea dena ustelkeri. Gure arbasoen ohidura onak funditu dituzte zarriz berenak. Ta gure herriaz direlako jabe, nahi dute beraz, baiten ustelgu ere. Ta gure herriaz direlako jabe, nahi dute beraz, baiten ustelgu ere. Ta gure herriaz direlako jabe, nahi dute beraz, gaiten ustelgu ere. Ta gure herriaz direlako jabe, nahi dute beraz, gaiten ustelgu ere. Kaikurena izan da 10-32 eta Lutzanaena 11-03. Eta kanpoko ziabogan,
denborarik onena Bermeoak eduki dau, bigarrena Portugaleteak, bete dau, gero Bermeo B, eta gero Kaiku. Eta bigarren luzean, Bermeo lehenengo kaletik, Ziago be honen izan da, lehenengo kaletik, baina distantzia handitzen. Portugalete sartuko da bigarren, Bermeo be hirugarren, eta Kaiku laugarren. Distantzia txiki da, Bermeo B eta Kaiku, eta aurretik distantzia ikutzora, Bermeo A denborarik onena bigarren Ziagoan. Hemen dugu da denborak, luzebi egin da gero, bigarren Ziagoan, denborarik onena Bermeo A, 4 minutu 42 segundu. Bigarrena, Bermeo B izan da, Portugalete 4:45, Bermeo B 4:46, eta Kaiku 4:19. Beraz, bigarren txandako Bermeo Bek lortu dau denborarik onena 4:42. Denbora hobea leheniko txandako 4 baino. Zerratute. Eta hirugarren luzea amaitzen, ia Ziago gara heltzen, ari dira 4 batelonek. Bermeo A, lehenengo kaletik, Bermeo B bigarrenetik, Kaiku, eta Portugalete Kaiku hirugarrenetik, eta Portugaletea laugarrenetik. Jesús de Castro. Aurduez. Ya me da mecho. No, pero a ver. Este Lo he dicho a Nayara. Bueno, ez dugu amaitzu, baina hemen diretineko batzuekin dago, eta eskatzen dauztia izan behar data. Bai, arraun elkarte desberdin edin Bizkaitik etorri zain hori, zeuen esforzu egita, hemen eskamotik egitara, gaurko 8. lehiaketa honetara. Eskerrak be laguntzaile izan diren guztizeri, ikainei, hemen daudenei, itxasuen daudenei, eta beste embarkazioetako zauieri antolakuntzak laguntzea den. Eskerrik asko bihotzez, Bermeoko arraun elkartien izenien. Eta zelan ez, etorri zarien publiko guztizeri, zenbadakizue, eventuetan espada publikorik, txalorik espada hau, negarra garrezi izaten da aktuak gintzat. Kasu honetan, gure arraulari gazteentzat. Adibidez, eskerrak emateko neure bururi. Bueno, me soy hori. Eskerrik asko. Eta hemen datoz hirugarrenan, aurretik,
nabarmen destakatuta Bermeo dator, bigarren Ziabogan be. Ziabogan be nagusi izan da. Bermeo A eurretik, Lehenengo kaletik, hemen dator. Mejorarik onena da, segurazki kanpoko balizate horrela izan da, Bermeo arentzat. Atzen diato Portugalete, kanpoko balizate bigarren denborarik onena izan du. Hirugarren Bermeo B, sartzeko zorian momentu honetan. Hirugarren Bermeo B, eta txalo bero bat baita ere, gaikukorentzat. Laugarren bigarren txanda honetan. Azken txandako tripulazioak, juvenil, mutilak, zierben ahalekaletik, deustu B, bigarrenetik, arkotea, hirugarrenetik, eta deustua ¡Venga, Mario! Vamos, vamos. Vale. Bueno, hirugarren txandako baterak momentu honetan atera dira, badakizue juvenilen kategoriak osala eta juvenil kategoriak lau luze izaten direla uste dut Petronako. Gure toki eder guzia dituzte abilki bildu, beren egintzen obratzeko, denak paso, denak haizu, lege arrotz madarikatu, bihurtu ez baliatuz, gure herria deramate, eriotzeari buruz. Mementoan ahul dira, bainan ez da luzarako, gure itxutasunetik, baigira laster jaldiko. Txasbazterra hartu dute, bai eta etxe zaharrak, hartzain gorda edo etxola, arbasoek utzi lurra, eta orain nahi daukute, mendia ere ebatxi, nolate bru beharko dugu, hemen dikaintzina bizi, mementoan ahul dira, bainan ez da luzarako, gure itxutasunetik, baigira laster jarriko, gure herrian lantegia, irazinez beharrezko, zori gaitzez jautxapen dunek, turismoa nahiago, turismoaren izenean, gure hobeki galtzeko, hola segituz luzagabe, ez zauku deus geldituko.
Leheniko kaletik, Ziabogareko dena berna izan da kanpoa dira. Artoti hirugarren kaletik. Eustubian pare parera. Muy bien han salido hacia Boga. Ahora es cuando hay que apretar. Ahí, es hacia Boga el segundo. Ahora vamos, venga, a tope. ¡Va a tope! Zuretzat neure maitia kantu berri hau dut idatzia zu baitzarelako neure bihotzeko izar ezti izar eder, izar betiko zuretzat bakarrik, zuretzat bakarrik neguko gauoz batia toki ilun baina goxoa aurkitu zindudalarik bakarrik neure bihotza nautzun zabaldu ta zukon hartu neure eskaintza eta geroztik ez gira beresten elgarretari eta geroztik ez gira beresten elgarretari zure arpegi ederra zure behako sarkora, zure ezpainen guria, zure gogo hainarria. Ni baitan dauden gorderi, gau eta egun zutaz naiz goxe eta hil naike neure aldetik joaiten bazine eta hil naike neure aldetik joaiten bazine zuretzat neure maitia kantu berri hau dut idatzia zu baitzarelako neure bihotzeko izar ezti izar eder izar betiko zuretzat bakarrik zuretzat bakar nabarmen edo handiz ikusten dugu Sierrenako mutilak zalo bat duretzat Atzepiko, pare-parera
Deustu Arkote, Deustu Zeozer aurrerago, atre bat aurretik, Deustu Arkote orain, eta beste Deustu laugarren gabetik, Deustu A. Horren elmugaratzen. Juvenile kategorian, guztizkoa kontu hartude, aurreko zanda bietakoak gine, zirrenana izan da denborarik onena, 9 minutu, 9 segundurekin. Bigarren denborarik onena Deustu gelditzen izan da, 9 minutu 26 segundu. Hirugarren denborarik onena beba izan da, honetakoa izan da, Arkote, 9 minutu 30 segundu. Eta laugarren puestua behetzan da honetan gelditzu da, Deustu A, 9 minutu 38 segundu. Gero horren atzetik dator Bermeo A, 9 minutu 40 segundu. Gero dator Portugalete, 9 minutu 49 segundu. Eta gero Bermeo B, 10 minutu 11 segundu. Beraz, honen beste, amaiera emango dutzagu gorko 8. lehiaketa oneri, batelen estropada oneri, eta urrengo arte, eskarrik asko, lehen esan dago moduen, Arraun elkartea izenien, eta bizaren guztiz hori, Arraunlar izeni, epailieri, eta itzazuen, eta herrizen lagundu gozuenei hau gustatzeko. Eskarrik asko.